Lehenengo ipuina, otsoa eta bildotza. Otsoa eta bildotza heldu ziren bakotsa bere aldetik, ibai batera ura edateko asmoz. Otsoa hasi zen edaten goiko aldetik eta bildotza uraz betik. Otsoak ikusirik hasi zela ura edaten diotza. Zergatik loitu didazu ura, ni edaten nengoen artean. Bildotzak erantzun zion bakez. Nola didozu hori, zure aldetik badatorri baiko ura, ni nauen beko aldera. Otso gaiztoak esentzuna eginik bildotzaren arrazoi eder izilgarriari, esaten dio, zergatik lotza galtzen didazu, zergatik niri gaizki esan, hori da nagusiago bati bidegabe handia egitea. Bildotzak diotza. Ez dizut nik lotzari galdu ez gaizkirik esan. Orduan, bekoki tximurtu eta begirada haserretu batekin esaten dio otsoak. 6 hilabete dira, zure gorasoak egin zidala beste honen beste. Nola izan daiteke hori, diotza bildotzak, geroago jaioa ba naiz. Zerita zertara da torori asmatzea. Den bezala dela, zuk galdu didazu niri lartegia belarra janaz, esaten dio otsoak. Bildotzak berriz, nola hori ere hortzik irten espadit, nola jan belarra oiutz eta samurrekin. Ez zeukanean otsoak zer erantzun arrazoi hain argiei, estalkiak kendurik diotza. Berritzu zitala, ez dakit zer esan. Bai ordea, haragizalea naizela. Zure haragia bigun eta samurra dala, eta zeurearekin afaldu behar dudala. Hau esan da, harrapatu eta sabeleratu zuen. Ipuin honek esan nahi du, gaizto asmatzaileen artean, egiak ez duela lekurik. Indarrak bakarrik agintzen duela. Zenbat honelako otso? Asko dira bihotz gogorrekoak. Diru goseak darabiltza aitzakia eta sesio bila. Edateko nekazari argalaren odol eta beharra. Honegatik, egia eduki ezazu gauza alpertzat, gaizto asmodun eta asto jakinentzat.